Nola hitz egin aurten zuen eskuak estutzeko falta dugun honetan? Esaten dute pandemiak gelditu egin duela mundua azken 2 urteetan. Gelditu dira hegazkinak, bidaiak, bisitak. Gertu genuen dena urrundu zaigu. Besarkadak garestitu. Baina nolakoak diren gauzak? Urrun geundenak hurbildu egin garela bitartean. Zenba gogoratzen garen zu eta diasporako lagunak. Zein presente zuen hitzak, zuen bultzada. Ez dugu ez atzerria antzi. Itsasoa basoak behaziarra. Ez dira distantzia eskatasunegarri. Garenontzat. Bidaiak gelditu direlako bai, baina utzi dazue kontatzen. Ametsak ez direla gelditu. Aske izan nahi dugu aske, mugen gainetik, faxismoaren gainetik, gorputzen bizitzaren etorkizunaren jabe. Horrek batzen gaitu. Egia da, Buenos Aires bizi dituela munduak, herriak, baina elkarrekin egingo diogu aurre. Gure sustraiak indartuz erronka berriei euskal lurraldeetatik erantzunez, maite dugun hori, maite dugulako hainbeste. Eta joan etorrietan batuko gara berriro 8 herrialdeak eskutik. Orduan bai, orduan egingo dugu dantza. Mundura irekitako Euskal Herria askean.